Bueno, azararen 12, eguaztena, kristo naizea, eta, bueno, orain arte gradotako guztia bertan bera geratu da, batzutan istriputxoak izaten dugu zelako, baina, bueno, hau da orain arte bautakoa, ikusten duzu apurtu indala, erorketaren ondorioz, eta, bueno, zen gotu batzutan holako gauza gertatzen diez. Ikusten da aurretik ja nik ez dakit, bideo nazten eta horrelakoak egiten ez dakit, eta, bueno, txibataren bat edo beste dauela, oso ziku dau, ia egoizeak, orkatzak ibili da, baina, bueno, itzura baten egoizeaz, proet despista hoin da, eta batzuk itxi dauz, zorionez. Baina, bueno, jarraitu dugu, ia gehiago dago. Hemen betxikitzu bat, hau janda dago, hau hartu goz, hau alpeligan. Hor lurrien sartute beste bat ikusten da, eta atzo ikusi nuen beste bat ametxe da. Ez da zi, baina, bueno, ez da txikitzu eta. Hemen beste bat, apurre janda, hau behartzeko moduen, ja behin janda. Bueno, hau da hartu dana, ikusten dozuenez, jauzita apurreta apurtu indiez. Bueno, horkatza behanda egon diez, parkamena zera, baina, bueno, horbelagaz, labanein, eta jauzia eta bideo amata, bueno, zen gotzu. Bueno, ikusiko dugu, egoaize handize dau, ez dakite zer gertatuko dan, baina egiz esan, hor potentziala badau lurria, baina, bakizue. Zera, ea naturak zera gintzen duen. Venga, ondo izan.